Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Asteartea da, arratsaldeko laurak, kriston egualdi egiten du hor kanpoan, eguzkia, zerua oskarbi, baina gu hemen gaude. Agian hobe gaude hemen barruan, eta ez hortik zehar firinfaran, irakurri aldituzuek gaur goizeko berriak. Nafarroan kutsatuen kasu kopurua maiatzean izandakoen mailara igo da, Atzera berriz, Jaun Andreo! Bai, bueno, eta Orion 6 kutsatu konfirmatu ditu segurtasun sailak, Espainian Aragoien bigarren fasera itzuliko dira, Katalunian Lleidan 18 kasu berri dituen agerraldi bat eman da guren egoitza baten, oso ondo gaztiak, hola gustatzen zait, Jarrai dezagun jolasean! Sindikatu guztiek Euskal Osasunaren murrizketak itzultzeko eskatu diote Gasteizko gobernuari. Sindikatu guztiek bateginik adierazi dutenez, Eusko Jaurlaritzaren murrizketa politikek Euskal Osasun publikoaren ahultze progresibo eta kezkagarria eragin dute. Azkenean eslogan bihurtuko da esaldia, Jarrai dezagun jolasean! Edo besan da kontrara. Osasunarekin ezin dela jolasean ibili aldarrikatu beharko genuke. Carmen Calvo, Espainiako gobernuko presidente ordeak zuhurtzia eskatu du eta ohartarazi du beharrezkoa izanez gero, gobernuak gogor jokatuko duela eta mugikortasuna mugatzeko alarma egoera ezar dezakela beste behin. Mugikortasuna mugatu edo ez, gurean lanbide geldiarazi egin ditu gutxieneko diru sarreraren eskaerak transferentzia oraindik ez dagolako. Euskal Enplegu Zerbitzuak laguntza berriak kudeatzeko akordio politikoa Espainiako gizarte segurantzaren gomendiorekin osatu behar du. Eta gomendio hori, oraindik ez da iritsi. Ninekatzen hasi naiz pixkat, berri positibak nahi ditu, ala demontre! Arrate, eske gaurkoz ez dakitze zer positiboa gertatu dute den munduan. Bueno, gero maite dutak ditugu hor, igual, ez, hortik. Bida, Arrate, topatu dut, berri bat, erdion bat. Ipar Euskal Herriko hautagaiak AHT linea berriaren aurka azaldu dira. Balio dizu? A ber, Bordele Dax Hendaia abiadura handiko trenaren proiektua izozuta badago ere KADE elkarteak hauteskundeetako hautagaiei galdetu diete abiadura handiko trenaren beste bideren bat beharrezko ikusten ote duten eta Ipar Euskal Herriko hautagaiek ezetz erantzun dute. Horrek esan nahi du EAJ ere lehendik dauden bideak hobetzearen alde dagoela. Gaur irakurri dugu Felipe Gonzalezen alde egiten duen mezua kongresuan. Ez dute deklaratzera dituko, orain ez duelako gobernatzen. Grande Marlaska, barne ministroa ere, libratu egingo da arrazoi berdinagatik. Galen garaian, gobernatzen ez zulako. Ze talento duten gozo batutarako. Espainiako kongresuak ez du gali buruzko ikerketa batzordea eratzea onartu. Parlamentuko mailak baztertu egin du EH Bilduk, EAJak, ERZek, Benegak, KUPek eta Junts per Kataluniak erregistratutako eskaria. PSOE, PP eta Voxen aurkako botoekin. Aizue, Nikolazin, Guazen efemeridetara. Gainera gaur badut bat prest. Gaurko egunez! Gaurko egunez, 1923an, Bigon Real Club Celta de Vigo sortu zen. Nola gaitu zaten? Pixkatola zapore ospindu xamarrakin, ze Bigon galdu zuen Realak, orain dela urte batzuk liga irabazteko zuen hau. Nik gogoratzen naiz. Bai, seguro. Nik ezakat futbolarekin lotutako ezer, baino bai kirolarekin ezakit balio dizun. Zuk esan duzu, 1923an, ni atzerago jungo naiz, 1884. Orduan sortu baizuten gaurko egunez nazioarteko batzorde olimpikoa. Imperialismoaren oroigarri ustela. La corrupción en el Comité Olímpico Internacional es como la de Venezuela, grande. Billetes galdunak, balira bezala, agirrekin edo jankaren kolera, diru atzikina, beti zaren bata, nola jasan daiteke hortaulako iraina, diru, español zekina, bala, pam, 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 indígenen odore siempre txekutakoa. 1923a, 1884a, tokita jontzeate, atzo etxarri epatu zenuen ejerzito nazia Parisen sartu zela 1940an, 2 urte beranduago, hau da, 1942an,
Auschwitzen gaskamera bidezko judutarren lehen erailketak hasi zituzten. Aizue, bomba atomikoaren inguruko efemeride bat irakurri dut, eta hau, antzerki munduan dabiltzan fusanaiei galdetu beharko dugu. Txoin. Hasi berriz. Osea, bomba atomikoa eta futsanaiak esaldi berdinak erabilituzu? A ber, nahiko atomikoak izaten dira beraien lanak. Ez, entzun. 1959an Amerikako Estatu Batuek Klaus Fuchs zientzialaria askatu zuten 9 urtez preso egon ondoren. Bomba atomikoa sortzeko Manhattan proiektua zelatatu eta sovietarrei informazioa pasatzeagatik atxilotu zuten. Handik, Alemaniako Dresde hirira joan zen, bere zientzialari lanak egiten jarraitzera. 1978an Frantziar estatuan Charles de Gaulleek Asanblada Nazionala dusestu eta hauteskundeak deitu zituen gaurko egunez. Puri-purian dauden ziaren paperak direla eta gauza bat topatuet. 1972an Nixon presidentearen eta Haldeman etxezuriko gabinete buruaren arteko elkarrizketa bat grabatu zuten. Bertan, argi geratu zen nola erabili zuen gobernuak CIA, FBI ikertzen ari zen ustelkeria ekintzak oztopatzeko. Honek guztiak ondoren Watergate eskandaloa ekarriko zuen, Estatu Batuetako botere gehiegikeriaren kasu sonatunetarikoa. Asensio, zuk esan zenun Sega Mega Drive zenuela, ez? Bai, eta Sonic bazen joku bat ola makinita urdin txiki. 1981an Segak Sonic the Hedgehog bideojokoa kaleratu zuen. Bueno, ze goroitzapenak, ze polita. Bauaz, duela laburte gaurko egunez Erresuma Batuan Europar Batasunean jarraitzeari buruzko referenduma egintzen. Erresuma Batua eurogunetik irtetearen aldeko botuen 52% jasota. Brexitari hasiera eman zion lehen pausua izan zen hau. Eta egun berean, urte berean Habanan, Farken eta Kolonbiako gobernuaren arteko bake elkarrizketen barruan borrokak amaitzea erabaki zuten, sueten batekin eta aldebiko eta behin betiko liskarrekin. Ikusten, hola has daiteke aste artean. Bai, ze gainera gaur Ainhoa Marzol izango dugu puri-purian tartean. Joseba Irazok etorriko da saio akustikora eta Dorre Ni proiektuko Xavier Elizasorekin hitz egingo dugu musika terapian tresna moduan nola erabili eta gauza gehiagori buruz. Bueno, arrankatu beharko dugu, ez? Katiluak prest! Ekainak 23 ditu gaur eta aste artea da. Zuekin, Iñigo Etxarri. Atxaldeon denoi, zemuz geha. Iñigo Asensio. Iepa kaixo arratsaldeon guztioi eta ongi etorri. Bigarren kafera. Arrate Hernández. Aste hartoi! Kaixo! Irikita gaude,
Animalia bat. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ekainak 23 gaur eta aipaturiko guztia edo aurreratu duen guztia gertatuko da gaur bigarren kafean hori eta aipatu ez dugunaz. Hori da. Eta gehiago. Hori da. Bai, zer modu zabete? Denak, gu... Nik personaje bat asmatu eta entxo bertan. Zuaitza. Zuaitz bat izan daiteke, Egun da hogei urteko zuaitza. Zan dizut hor animalia bat, bai, zuaitz bat ere izan daiteke, Garatu. Ni programaren oso zalea naiz. Leheno beto gatu da, eske bez, solako gazak ezin dia forzatu. Bai, garatu behar dira, Bai, Bueno, gero galetuko diogu Joseba Irazokiri improvisatzearen inguruan, eta bar. Bai, igual berari neri baino beto baten zaio. Ea lehenengoan ateratzen diren horiek horrutzi behar diren edo garatu behar diren. Hori da. Eta beste hainbat gauza, noski. Vibratzen du, txarrik egiten duen. Bueno, venga, gauza serioetan jarriko gara. Arratsaldeon guztioi berriro ongi etorri orain bai, bagaude edo egoteko bidean gara. Zuekin astearte hau igarotzeko asmoz eta esan da bezala. Gauza asko kontatzeko, baina lehenik eta behin gure maite dut atal edo tarte horretan. Herria zain dago. Herria Herriak maite dutak nahi ditu. Herriak maitasuna nahi dure, bai. Bai, behar du. Bai. Jo, gugenekan montaje bat, Euskal Herriak pakia behar du. Zan, Bartzelonan daudelako paki pila bat, eta hemen ez, eta ingen un montaje bat. Bueno, hemen eta... etzeuden. Bueno, ez, barkatu. Paki ez pertsona bezala, baizik eta denda. Bai, denda pakistandarrak orain badaude, Hogeita labordu irikita? Ez, hori ez. Ez dakit hiriburutan akaso, baino. Bartzelonan bai. Eta orduan guk esaten genuen, zer behar du Euskal Herria? Euskal Herriak pakia behar du. Pakia denda. Eta, bueno, beste gabe. Ala ere, benetan txiste bezala osondo dago eta zorionak, baina benetan behar ditu pakiak. Txoin. Txiste bezala oso ondo dago, baina. Ez, nago denda formato hoien alde. Hogeita labordu zabalik dauen den alde. Aurka nago. Aurka nago. Hortaz zari nintzen besterik ez. Baina, ez ulerturik ez, Euskal Herriak ez du pakirik behar? Hogeita labordu irikita egon behar duten prekarizatutako lan ereduak ez ditu behar. Eski intensito jartze geha, eta txarri zure txiste horiek, Gauzak prestatuta ekartzen, eta zuek gola zapuzten. Nahi alduzu zure maite dut aurkeztu, nahi alduzu lehenengoa izan, Nahi dizu? Bueno, Bengo txintxua bota, izan. Bueno, gidoia jarraituz, nire maite duta, da atzo Joseba Belenuar eta Mize Maiz, zuzendu ezakit nola den bide zuzena, esateko bide zuzena, Miren Arbaizak eta Josebak igo zuten bideo bat, eta bertan agertzen dira, denok ezagutzen dugu beraien musikari fazeta edo, beraien musikari arpegia, baina aktore lanetan. Eta, bueno, hor kontatzen ari da Joseba nola bere gazkina aparkatu duen, gazkina ezakit aparkatzen den. Lurra hartzeko, eta ezakitze, eta, bueno, beste gabe, asko... Haien arteko elkarrizketa bat? Bai, sartzen dituzte beraien arteko elkarrizketak, beraien abestienkin... Erlazioa dutenak. Ez. Beraien elkarrizketak eta beraien kantuak biltzen dituen bideo bat sortu dute. Beraz, bilduma bat, kantuak ere badaude, musika ere badago. Musika ere badago. Plano sekuentzian dago, bideoa. Bai. Eta, bueno, beste gabe, gaina behaiei idatzi diet, eskerrak emanez, euskal musikari egiten dioten ekarpenarengatik. Ze bertan agertzen dira, agertu dira, hau esan behar da, dela sinuose alarma sesion 3. Aurretik, geroxeo hemen egongo dan Joseba Irazokik hartu du parte, eta segida olako sesio batzuk dira. Eta agertzen dira behaien Gako Beltz estudioan, behaien abestia jotzen, eta guai dago, ze gaina instrumentuz aldatzen dute, behaien bidea jarraitu dugunok, ezagutzen ditugun abestiak dira, baina adibidez Mirenek bateria jotzen du, Josebak bateria jotzen du, Josebak basua jotzen du, eta teklista bat badago entxu bertan, eskapatzen nahi zait, ez egin nor den tekla jotzen dituna.
Ez dakit aurpegia ikusten zaion, ez dakit nahi duen ere ezagutzera ematea. Vale, hor dago behintzat. Bai. Eta asko gustatu zait, ze gaina txuribeltzean dago egina. Berezia, ezberdina. Bai, lotura ikusi dut Landua. baita ere, duela aste batzuk Rain Wolfek egin zuen bideo horrekin. Ze nahiko, hori, ikusten da duela, ez dakit behin etxea da, baina bueno, ikusten da Imanol, Ander, eskerrik asko. A ver, hau azaldu behar da. Bai. Entzule batek Ander Mujiak idatzi dugu esan ez, teklista hori Imanol da. Hori da. Eta, bai, asko gustatu zait bideo, ez dakit, nire fedea reaktibatu du pixka bat. Oso ondo. Euskal rock estenan. Rock estenan bakarrik. Edo musikan, orokorrean, zango Bai. dut. Zait, asko gustatu zait, eta egin nahi nien omenalditxo hau. Oso ondo, maite dut. Tarte hau bat dedikatu. eskaini. Entzun dezan Teoria pixka bat bat. da, Bueno, zuzendu digute. Bai, ez da Imanol. Ander Mujikak idatzi digu Imanol dela, eta ez gero esan du, barkatu! Julen postigo da. Bai, ikusi duenan irudian Eta- esan du, bai, ba, ez. Hori da, eta esan diogu guk, Ander, eskerrik asko laguntzeagatik eta ekarpen bat egiteagatik Hori da. saioari eta saioan lantzen ari garen edukiari, Ili kafe makinaren zozketaren barruan sartuko zara. Beraz, ala, zorionak, Hori ere orea. Asensio, Hoxe zuk nere edo maite nik? du da. Naizun, Nik, igual zuk, ze beste abestia bera eman behar dugu, beste baten bila joateko nik gero. besterik gabe, hotsak ekarri ditut gaur, hots berezi batzuk, eta haiei eskaini nahi diet, ezakit maite dute, edo besterik gabe zuekin konpartitu, zuekin eta entzuleekin konpartitu, nik maite ditu dela, eta bueno, agian zuek esango jazute, zuek bai edo ez. Adibidez, gaina ikusi dugu Joseba Belenuarren eta Miren Narbaizaren bideoan, mailan gainean zer zegon, ardo botila bat, eta bi kopa, ezta? Ba, maite dut ardo botila, ardoa, kopara botatzen den hori. Botatzen deneko hori, bai? Asko gustatzen zaitegi esan. Hor botatzen dezunen, ja, batetik ardoa, gero ez da gehiago gustatzen zaidana, por cierto. Ai, ama, nola sonatu. Ez. Bai, gustatzen zait ardoa. Eta hori, eta gero hotsa, ba, asko gustatzen zait. Beste hots bat, edredoi hotsa. Imaginatu, testu ingurua, Ixiltasuna, zaite lasai, izan daiteke gaua goizan edo eguerdia, dona ezaten momentua, ixilik. Eta dauzkazu, edredoi edo, bai, edredoi, ez maindire, edredoi. Nordiko? Bai, Lumazkoa. lumazkoa, potoloa. Bueno, luma Luma nahiko arina da. animalienak ez. Ez artifiziala, claro. Arina da, baina era beran izan dadila potoloa. Eta mugitzen dezunean hor, probatu. Niretzat, hori, oso Nik hori lotzen hots dut berezia da. alergiarekin. Egiten? Txarri. Bai, Ze water partia zen. bai. Ba, nik bat ere. Eta oso sensiblea naiz, hautsari, eta oso,
Bueno, bere ala hasten naiz. Nene zeu koinziditzen. Ardoarenarekin ere Feministikoka. zeu koinziditzen. Venga, Bueno. hirugarren saiakera Hirugarrena. daukazu kointzitzeko. Bai, 3. saiakera bat daukat. Eta da, bizkotxo zabal bat, asko igotzen den bizkotxo hori, zatitzen dezunean, eramaten duzunean belarri ondora, eta egiten duzunean. Hor, estutzen duzunean pixka bat, Zuk, Asensio, bizkotxoa belarri Maite eramaten duzu? biziki soinu hori. Parafiliatik gertu dago, Bai, pentsatuet. Hori. Bizkotxoa. Eta gero, gaza esan bizkotxoak dizut, pitxirri jartzen benetan, hor, igual dago sugestio bat, ez? Bizkotxoak entzun iten duzu, egiten du. Egiten du, Eske, bai, egiten du. bai. Nik ere aukidet Bai, dena entzuteko, zera. De hecho, oantxe berdan, bueno, kafe honek ez daukalako aparrik, baina Bai, aparra duen Osando, blertu. kafe, esne, ebaki, bat, zuk hor ikustezu eta esatezu horrek ez du soinu ikatatzen. Mhm. Gerturatu belarria. Bai, juten dira lehertzen bezala. Bai. Hori superpolita. Eta egia da, parafilia edo zakit zer izan daiteken, lehen pentsatu edo esan dut, wow, mehaizu, pues onartuko dut, ez? Ala bada, zingo, ego. Asko gustatzen zait, hori. Bai, bizkotxoa, etxarriren esnearena, hola, aparra belarrian eta imaginatu dut, eta nahiko parafilikoa ikusi dut, oie, bai. Atzoko esnea, ez? Ai. Eta azkenik, hau izan daiteke maite dut eta maite dut ez. Mhm. Muxu bat. Muxua bere horretan badakizuen ni muxu zalea naizela, eta orain ez dira garaionenak muxu zale ontzat. Mhm. Baina hotxe zari gara, bai? Orduan, bi hagoen arteko muxu baten hotxa maite dut, baina era berean, kriston nazka eman diezadake. Orain, naiz quiz. Nola egiten dute bikoiztaiek bakarrik egon da aretoan, muxu bat eman barba Ez dute. egin zuk. Galdetzen dizu, Eskuarekin. Ez dakit. Ez dakizu? Eskuaren kontra. Hola. Ah. Mikroa jarriko dut. Baina, arrateri hori, bueno, hori ondo. hor dago muga, baina ja Hori badago, ondo. segun ze sonido Eta- mota ja, Eta, bueno, pues ez dakit. Pues, pentsatzen dut, bitu hau ere parafilikoa izan daiteke, bikotearekin, zure bikotearen kin, ematen duzu muxu baten hotxa, bai, atsegin egingo zait. Edo agian ez ezagun batzuna eta igual atsegina egiten zaidana haiek ikustea, eta baina beste alde, izan daiteke, zenik, bueno, detailegiak ez emango, baina, bueno, izan daiteke ahoek ematen dizuten, ez dakit nola esan, gustoaren arabera, bueno, gustaak izuke edo ez. Nik gehitu Eta nahi hori, dut, hori. zure tarte honi maite dutez bat dela plater edalontzi eta kubiertoek behaien aurka egiten duten edozein zarata. Hori da, munduko? Ez Hori nik okerrena, uste baina onartuta dagoela okerrenetarikoa. norbaiten kontra egiten badezu, esaten badezu epaiari, a ber, eske botazun sardea plater gainera 30 zentimetroko distantzia batetik. Orduan epaiak esango luke, Arrazoi, Okay. arrazoi. guzti zulergarria. Eskerrik asko, superondo borobildu. Ez dugu kein zitu arte, baina hontan bai. azkenekoan, hortxe. Aurreak erakusten du nola dantzako atzera. Nere maite duta da, atzo solstizio ospatzeko gertatu zen, urkizun, han Ernierako bidean edo, gertatu zen kontzertua, Miguel Zeberiok eta Et Incarnatus orkestak antolatzen dute urtero eta urte mordoa dira, eta bertan pilatzen dute talentu eta musiko pila, tartean Petxi, orain txentzuten ari gehiena, Txomin Artolare bertan izan zen, Leire Letu, Xabier Leturiaren aita panderoa jotzen, Biolin talde ikaragarri handia. bai, Et Incarnatus orkesta, hor nika bitxiz nila, edo ez deitu nola oskatzen den, askok ezagutuko dute Mikel Urdangarinekin zuzenean izaten delako, askotan biko formatuan, Zeberio Tardenakan, Juancho pianoan, Xabi Tamiren biolinarekin, Enrique Solinis, bere gitar zahar edo arpa laud moduko hoiekin, ez da egin Michel Longaron baterian, Gorka Benítez saxoan, Ruben Salvador trompetan, osea, mito pila, bai, klaro. Etzen hona aprobetxatu Petxiri saiora etortzeko esateko? Ba ez, baina esango diogu. Eta gero, venga. Eta egia esan, handago iraulaenea inguru hortan edo pagadi zoragarri bat, eta pagadiak egiten un maldan bera, jendea pagoen artean eseritzen da, eta beran bada alako zulotxo bat,
justu, orkestra eta musikariak sartzeko aukera ematen duena. Eta bertan, entzun daiteke, hori, orkesta bat, hor da Benitezen saxoa, Petxiren ahotsa, eta txoriak kantuan pagadian, eta izearen joan etorria, eta mendizale berandutiarren bat, erniotik bera datorrena, eta albo batetik igarotzen dena, begiratu zaiba hemen zerbait gertatzen da. Zoragarria da. Petxiren ahots Asentzio egin diezazuket galdera bat. Bai. Beti galdetzen dizugu, zenbat urte dituzu? Esan ez bezala, zenbat Hostia, gauza egin dituzu zure bizitzan zehar? Bai? Mandizu denbora hainbeste gauza egiteko? Nik uste ez dula Vale, egiten esan izun. horregatik galdetzen diot. Vale, galdetzen diogu. Nere gaurko galdera, zenbat ordu ditu zure egunak? Jo, nire gaur Zer nahi dut? egunak ditu 24, baina gau, badaude gauza batzuk egiten ez ditudanak, beste gauza batzuk egiteko. Adiez, nik ez dauka telebistarik etxean. Ez erabakiola zea baten gati, baizik eta ez ditelako inoiz telebistak erakarri. Orduan, bueno, entzuten zaituz eta askotan, o telebista edo serien inguruan, oiek ordenagailuan ere ikus daitezke, nik serie asko ere, ez ditut ikusten, irakurtzeko ere ez dut hainbeste tarte hartzen, nahi nuken bezain beste irakurtzeko behintzat, azkenean aukera kontua da, hori bai, egunak esprimitu daitezke, eta badago jendea gehiago esprimitzen ditugunak. Eta zu ere bazara loari orduak kentzearen zale. Ez, nik esango nuke sorpresa hartuko zenuketela jakingo bazen dute zenbat lo egiten dudan. Nik Ikusten nola da posible? bataz beste unean 7 ordu terdi 8 bitartean hortzi biltzen naiz. Ez dit hortik asko kentzen, batzutan bai. Baina gaur Parranda zalea naiz eta gero batzutan goizego 8 martxan nago, ez, egon bardarako. ez dugu saltzen, horrere, tak. Tarte hori. Goizetan hor gosaltzeko tartela saia ez dut hartzen. Ez dit eskatzen ere, gehiagia faldu zalea naiz. Eta ohitura txarra da, badakit lagun nutrizionista asko ditut eta badakit hori txarra dela, gero goizean ez detalako goserik izaten. Eta arraroak gertatzen dira, agian hor ordu batzuk gehitzen dizkizute egun batzutan eta zuetzen enteratzen. Akaso? Bai, eta gero, hoi pasata, batzutan azken Coca-Colak mina egiten dizun bezala. Orduren bat kendu dizu eta goiza aldapa gora hasten da. Baina, tira, hori besta beste... Bueno, teoria honekin... Teoria honekin, dugu aurrera. eta ja, justifikatuta, nik ez ditudala nahi bezain beste serie ikusten, pelikulak akaso gehiago, etxean telistaz, nio proiektore txoa badaukat pelikulak ikusteko, hori bai. Orduan, nik gure puri-puri antarteko Ainhoa Marzolen gomendioetatik, musikarena, ondo, ze gaina bideoklipetan askotan esan dizan diot, guai, zine proposamenak bai kopiatzen dizkiot edo batzutan bai sentitzen ez hori identifikatuko serietan, ez hainbeste, baina badakit barkatzen didala. Bartzelonatik barkamena eskatzen di, Bartzelonara barkamen eskara bialtzen dut, Ainhoa Marzol, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eske seriek gehiegi daude. Azkeneko urte hauetan ateratzen dituzte astean 3, 4, 8 eta ez dago denak ikusteik. Ez. Beste konfinamendu bat behar dugu. Kontxo! Ez que, konfinamendu bat ematen diazu eta gauzak egiten hasten naiz. Nik lan gehiago inun esango nuke konfinamenduan, Bai, nik ere egia da. Zesan bar non, Ainhoa, hasi baino lehen. Badago jendea ikusten duna, hau komentatu dugu, ez? ULZ-en azkarrago. Edo izan zen... Bai. Baina horretuta jendea da. Ere komentatu genuen. Bai. Bai, duela gutxi komentatu genuen ez, gauzak polikita ondo eta segon zertarako, baina serie bat o pelikula bat azkar ikustea. Home, hori egin daiteke, ez justu dauket ordu eta erdi, pelikulak iraten du ordu 40, azeleratuko eta 1:3 eta, baina ez, hola ezin dira. Ez dakit, gauza hauek azkenako ikusentzuneko kultura gozatzeko da, eta dena lasai ikusteko. Nire iritziz behintzat ez dakit. Hemen zuzara gure referentea, Ainhoa, beraz. Bai, eta tendentzien referentzia horretan, lehena, edo lehen proposamena musikari dagokionez, fue Bridgersen ingurukoa dugu. Eske... Phoebe. Esan nola da? Phoebe Bridgers? Phoebe. Nola irakur daiteke Phoebe Phoebe izeneko tipa. Asensio, tío. Ez ez, nik ez dut hautzen Phoebe Bridgers. Txarri, zuk bai uzer? Bai. Joder, azaldu zuko beto, Ainhoa. Hori da. Ainhoa, Punisher diskotik, Kyoto kantu hau, nik horrarte, askoz gehiago... Entzungo du, asko, ez gero arazoa izaten ditu.
Bueno, Ainhoa, konta iguzu, bideoklipa... Bueno, bai. Bueno, Phoebe Bridgers ezaguna da folk indie mundu inguruan. Bueno, hau bere bigarren diskoa da, Punisher atera duna aurreko ostegunean, berez ostiralean ateratzeko azuna, baino azkeneko momentuan esan zuen, hau ez da gehiago ateratzen, egun bat aurreatuko dut. Eta bea ospetsu egintzan mundu honetan aurreko diskoarekin, bertan dakarako, bueno, alde batetik kanta bat Motion Sickness deitzen dana, bea eta Ryan Adamsen erlazioaren inguruan, bueno, Ryan Adams dela figura nahiko kontrobertitua gaur egun bere aurka atera dian deklarazioen gatik, eta ere, bueno, behaien relazioan Ryan Adamsek 20 urte gehiago zituen neskatonek baino. Eta hortaz aparte, urte hauetan egin duna da, beste bi talde ditu, Boy Genius deitzen dena Julian Baker eta Lucy Dacusekin, eta Better Oblivion Community Center Bright Eyeseko Conor Robertsekin. Eta beraiek ere disko honetan ateratzen dira, disko berri honetan. Eta, bueno, kritikak esaten duenez oso ondo dago, eta oso gustokoa da, bera. Bueno, entzuten jarraituko dugu, azken segundo horietan. Kyoto kantu hori aipatu duzu, bueno, folk indie giroan ezaguna dela oso, niri agian enagolako hain puri-purian Ainhoa, Ryan Adamsen referentzia hori gertuko agintzait, baina esan nuke, urrengo proposamena bai dagoela Ryan Adams eta beste garaibateko kantautore Bai, bueno, ostiralean Bob Dylanek disko berria atera zuen, eta, bueno, garrantzitsua eta oso ondo dago, eta esan beharra dago, naiz, eta bea beti beste garai batzutakoa kontsideratu izan. Named after saints, women in the churches wear powder and paint, where the Jews and the Catholics. Nik uste, askok behintzat azkenekoz geroztik hurbilduko zen, ez da egitu baino. Oroitzapen txarxamarra daukanik Bob Dylanetaz, bai, Zurrilako hondartzan, Mikel Laboaren azken kontzertu izan zen hartan, bueno, batez ere, bazegoelako Bob Dylan zale asko Mikel Laboarekiko ikaragarri respetu faltarekin aritu zena. Eta nik hori bastanteko kruze hartu nun. Ze, ari zan Laboa jotzen dagoeneko gaixo, eskas eta Iñaki Salvador pianotik altxa ari lagundu eta bar, eta Bob Dylanen zalego bat bazegon zati bat bintzat, Laboa zeintzen ere jaitzekiena, eta izketan, eta pixkat atxon hori ez, eta joi esan nik bastante sufritu nuen kontzertu hartan, gero Bob Dylan jarri zan bere ohiko moduan itxasora begira, ez zunez gabonez ez esan, bukatu zen jotzen, eta atxea joan zan. Bueno, olako joroitzapenarekin agurtu genuen, baina, ez digu, ere talentoa ukatuko. Bai, nioz nintzen egon kontzertu hortan, baina komentatu izan diatena ere berdina da. Azkenako Laboak egin zuena bere adinean eta bere ia martxa gehiago zeukala, Bob Dylanek gero jozuena baino. Askoz emozio gehiago gontzan erustez, Laboaren kontzertu hartan, bai. Dudarik, gabe. Goodbye, Jimmy Reed. Goodbye, headlines. But a jewel in your crowd. Hori bai, zahartzara ondo darama, Marzol Bob Dylanek, jarraitzen du 79 urte ditu? Hori da, bai, 79 urte, eta oraindikan etapa berri baten hasiera ematen du diskonek, bueno, beak 2016an Nobel saria literaturakoa irabazi zuen, eta horren ondorioak ere ikusten dira, diskonetan, letretan, askoz erreflexibogoan, eta bai, bueno, ematen duenez, behintzat oraindikan album batzuk eratzen zaizkio. Gure entzule den urtzi urkizuk Ainhoa dio, gomendatzen dizuet, Phoebe Waller-Bridgeren Flipback telesaia. Haue biak, bai, izen antzeko goadakate, ez? Nire pixukideak biak nasten ditu beti. Phoebe Bridgers eta Phoebe Waller-Bridge. Ni isildu inez, berdina pentsatu. Isildu, benetan. Etxarri, karo. Hau dago gaina, Killing Eve'n
Bai, berdina, hori da. Etxarrik Bai. azken aldian gomendatu digun. Ez, esan behar, no, nik hau Bob Dylanena aurreratu nun hemen. Osea, Ainhoa Marzoli aurreratu nintzen, Wow, Zate gogoratzen. nola da posible. Baino, Baino, bai. bai. God be with you, brother dear. If you don't mind me asking, what brings you here? Bueno, Bob Dylanen kantu honekin aurrera, Rag and Rowdy Days. Beti jartzen dizkigola lan zaiak ahoskeran, Ainhoa Marzolek. Ez badira zuzendari txinatarrak, Bueno, haizu zu futbolakin bezala guri. baina, a ber, futbolarena, osea, ni futbolak Makiak bost. ordainotan. Zuek dakarzue futbola gurera. Mundu guztia futbolaz jakin behar dula. Bida. Hau da, Rowdy Days. Oso serio jarriko nahi zonekin. Futbolaren txapa, zuek ekarri dezue, gurera. Nik futbolaz hitz egin gabe saio honetan perfectamente eota daukat, eta zuek ekartzen Zuek dezue. badakizu futbolaz, guk ez? Ez dakit futbolaz asko. Zuekin konparatuta, bai, claro, badakit, zenba jokalaria den zelaian, osea, zuek bai? Bai, Jokalari, esan duzu? bai. Zenbat atxeden aldi ditu futbol partidu batek? Bakarra. Orain gehiago. Partiduak jokatzen ari dira eta Orduan zehaztu beharko zenuke. une honetan, realitate hori da. Une honetan. Baina ez dela futbola zitzegin nahi, tio, ez gustatzen gainea, gehiagi. Eskizta... Ainhoa, mesedez. Zuek ikartzen Ainhoa, duzu. sartu ja, venga. Sartu eta esan... Zineakin jarriko gea. Venga, zineakin jarriko gea. Favore. Askoz Zineakin nahiago jarriko gea. zinea. Ez dago ez zera hundirik aste honetarako, ez dakat etxeko lan izugarririk, nahi dut San Juanak ondo pasatzea, eta beraz, festarako unea da. Baina bai, bueno, etxean geratu nahi duenarentzako, bi aukera dakarzkigu. Bat lehenengoa, La hija de un ladrón, pelikula, estrenatu dutela Movistar Plusen. Arratek ikusi Ez du. dakit ikusia daukatzen. No, Arratek ikusia dauka? Ez duzu sinistuko, baina bai ikusia daukat, zinemaldian ikusi nuen. Habeitu, eta zemuz. Asko gustatu zitzaidan, egia esan. Ez nun... Hau da benetan finala badena? Nola bai. Aita alabak, fikzioan eta aita alabak errealitatean, bai. Hori da. Bai. Eduard eta Gerrita Fernandez. Bai. Eta gustatu zitzaidan egia esan. Nola du izena? Kontatu nahi duzu? La hija de un ladrón. Ez, kontatu zu. Bai. Bueno, pelikula zertaz joan, eta hola, kontatzen dizuet. 22 urteko neska baten inguruan dijoa, bea aurra dauka, eta nahi gaztego baten kargu dabil, eta beraien betidanik bakarrik bizi izan du da behaiekin, eta orain aita kartzelatik ateratzen denean, hau nola gatazka bat sortzen du honek, eta horren aurka nola ibiliko den erakusten du filmak. Eta, Belen Funesen zuzendariaren lehenengo lana izan zen hau, eta beste sarien artean zuzendaritzan Nobel honenaren saria eraman zuen Goya sarietan. Beraz, zine espainiarra gustatzen zaionentzako, perfecto. Eta okerrez banago, zinemaldian Greta Fernandezek eraman zuen, eta Funesek ez dakit zerbait. Funesek ez dut, Gretak eraman zuen. Aktore honenaren saria. Hori da, bai. Greta bera jada ibilia zegoen beste pelikula agian txikiagoetan bezala, eta hau izan da bea benetan zinema nazionalaren panoraman kokatu duen pelikula. Bueno, gertuokoa zaigun pelikula batetik urrutira eta gorkotasunarekin ere, edo aste honetan izango den hainbat ospakizunekin edo, zentzua duen, lotura duen batekin egingo dugu aurrera, Ainhoa. Disclosure. Disclosure pelikula Netflixen estrenatzen dutena, dokumentala da, eta garrantzia dauka aste hau izango delako azken, ekaina normalen izaten da arrotasunaren hilabetea.
Arrotasunaren eguna ere hilabete honetan da eta dena, eta tematika LGBT-aren inguruan dagoen dokumental berrienetariko bat da hau, Hollywooden transgenero diren jendearen arazoi buruz eta bertan aurre egiten dieten problematikei buruz dijoan dokumentala. Hainbat izarre gainera izan dira hor elkarlanean edo kolaborazioa egiten, Ainhoa? Hori da, lehen puntu batetik ekana, ateratzen dira, bai, Laverne Cox edo Lily Wachowski aiztetako bat, beraien esperientzia kontatzen, eta nola, errepresentazio hau zaila den azkenik Hollywooden egitea, zeia da personaje trans gutxi daude, eta hauek askotan izar cisgeneroek hartzen dituzten paperak dira. Eta, komplikatua den gai bat da, eta ondo dago hau ikusteko, eta jakiteko nola ibiltzen den. We just need more. And that way, the occasional clumsy representation wouldn't matter as much because it wouldn't be all that there is. You see a fierceness that's coming up now. Hementzat garrantzitsua iruditzen zaitze. Azken aldian, bai ateratzen diala, urtean 3 bat aldiz, polemikak honen inguruan, ez? Aktore eta nola da, Paco Leonek egin zuen azkenekoz personaia trans bat eta jendea kontran jarri zen, normal. Eta badaude olako tematika rekurrenteak esan daitekenak. Disclosure honekin, dokumental honekin amaituko dugu zinearen tartetxoa, eta murgilduko gara telesaietan, baina gainera aipatu dugu, lehenago, ez dakit, Leija de un ladrón zinemalditik, eta gertuxiago geratzen zitzaigun zerbait zela, urrunerago jo dugula, Hollywood aitzaki edo ardatz duen dokumental batera, eta berriro bagatoz, Ainhoa, baina oso gertura, oso etxekoa zaigun telesail baten inguruan aritzera. Hori da. Haindala lehengo astean edo haindala 2 aste izan zen. ETV-ko webseriea estrenatu zen Pikuak deitzen dena. Eta etxeko lanak egin dituzue, ikusi duzue? Bai. Hemen alabean. Pentsatu genuen, tira, Maili Castrori burutuko balitzaio gurera etortzea, behintzat, arrapagaitzala etxeko lanak eginda. Eta ez hartan hasi aurretik. Katzekoa ez dugu. Katzeko zuzendaria zaterreko. Agian etorri behar. Arrendo. Ez zertan hasi aurretik. Bai, bezala. Ez duenarentzat, honen trailertxoa ekarri dizugu. Porno, heteronormatibo, binario, falocentrikoa. Esto zuen ikasi casi. ¿Serio? O sea, ¿qué iluminado, Zer pasatzen zaio ni bai? Estan azkuria dakat! Pikua zutan dakat neskak! Pikua? Pikua? Asuntoa? Pentsatu dugu, bideo porno feministak itea. Tra! Pin! Pin? Zer intzate, erotu? Kontratatu daikeguz pornostarrak eta guk zuzendu. Eta garrantzitsua neskak. Pentsatu behar dugu ia zerk jartzen gaituen gu katxonda. Eta hortxe uzten du gaia irekita edo bentsate pista potola ematen du gerora ikusten denaren inguruan. Bere zuzendariak kazetaria da eta baita antropologian lizentziatua. Akaso egiten dugun orok badu antropologiatik irakurketa bat, baina berak behintzat Euskal Herriari edo gure gizartearen zatitxo bati behintzat eman diolako begirada antropologiko ikusentzunezko lan honetan. Pikuak websailean Amaia Ruiz de Galarreta, Ainhoa Artetxe eta Miren Nogales izango ditu aktore lanetan, 3 emakume protagonista, sexua, feminismoa, aizpatasuna edo sororidadea, pornoa bera ere, eta modernitate dosia ere baduela esan liteke, edo autoreak
berak erabili ohi duen moduan puntu modernikia edo. Magi Castro gurean dugu, eta mikroa irekita balin badauka, segituan entzungo diogu, gudenok agurtzen 3, 2, 1, bagoaz berarekin ez dakit, saiatu, a ber, Magi, arratsaldeon? Ez daukagu mikroa irekita. Ekoiztuko dut, bale? Venga, saiatu etxarri ez. Venga, ba. Orain jaba daukagu. Magi Castro, arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Hainbeste trastemen gainean, eta... Bueno, ez zaite eskapatu. Toki ederreantza dutela ere, Bai. Pintura usai berria du haindik, baina Nik uste Maiaren barniza bera dela. Bale, barniza. Baina bai, badu puntu bat. Baina ez eskapatu. Zezuk asko erabiltzen ez duitzio. Pixketola rollo modernikia. Bada modernikia pikuak, pixkat bintzat. Saiatu gara ez bakarrik edukietan, igual tematikan, baizik eta forman ere beste irudi bat ematen, igual bideoklipetatik gertuago dagoen zeo zer egiten, musika asko sartu dugu, eta eta gero, edukiari dagokienez esan digute, pixkat porno feministaren tematika, eta, gero, azken finean ez dakizu, sexua ez aspaldi, denok hitz egiten dugun gauza bat da, edo lagun arteaz, eta... Ez dakit, zenbateraino diren gauza berriak, edo ez, nik azkenean beste leku batzutatik jaso ditut, eta gero gidoitxo batekin, eta... Askorentzat pikuak azken asteetako, edo aipatu dugu ez bera iritsi, Ainhoa Marzolek esan digu, estreinatu eta deskubrimentu moduko bada, ETBek berak mozgora edo mandiolako, baina zuretzat dagoeneko bide bat egina zuen lana ere bada, Magi. Bai, 2018an abiatu genuen, Tabakalerako bideon, orduan nik proiektu bat aurkeztu nuen bertara, eta horra hasi zen pixka bat bide egiten, idatzi nuen gidoia, gero taldea osatu nuen, kosta zitzaidan, ze gero, zuen jakingo duzu, baina agendak osatzea eta aktoren agendak eta hor gora bera desente izan genituen, hori da. Eta gero, 2019ko maiatzeko azken astean grabatu genuen, 5 egunetan. Eta gero jatorri ziren, montajea, postprodukzioa, Durangora iritsi ginen azokara, eta gero orain ibili gara zine jaialdietan eta pixka bat astintzen, konfinamenduan ere, hor hasi zen, Italian eta Galizian izan zarete lehian, beste lehiaketa batzuen zai ere bazarete. Hori da. Ez dira garai honenak lehiaketa girorako, denak ere hortxe gaude pixkate gertatuko teidea, ez dena oso telematiko, inoiz baino virtualago gertatzen ari da dena, ez? Bai, rebrote eta virtualidadaren artean bizi gara, ez? Eta gero, egunero, dozein albistegi entzun, eta normaltasun berriaren lehen konzertua. Hau normala da! Normaltasun berriaren, eta esaten duz, ez dakit, ematen du kasi distopia batean, edo, ez dakit, gauza, ez? Bai, baina, aterako dira gauzak. Aterako dira. Baina, zuk urteak pasa dituzu irratian, Euskadi irratian egin zuzen ere, ondoren Zinemaldian, Mendifilm Festivalen ere ibili zara, komunikazio arloan edo, orain Tabakalerako komunikazio buleoan arlo digitalean. Hori da. Baina pikuak hasi ere, Tabakaleran hasi zen, edo bintzat osatu zenuen. Bai, 2018ko abenduan lehen esan dut, hori da bai. Eta pasagen dituen, 3-4 hilabeteia, hori, maiatzera arte, gidoia egiten pasagen nuen, hor dokumentazio lanak egin dituen, besteak beste, ez dakit Ainhoak hor segitzen duen. Bai, hemen daukagu, Ainhoa. Bai, hemen gaude. Aizpak ondo ezagutzen du pikuak hasidatik, izan ere, izketaldi mordo bat izan dituen lagunekin eta ingurukoekin, da pixka bat bustitzen joateko, ideiak hartzeko eta bar. Proiektuak ez zuen pikuak izena hasiera batean. Hori ere badakigu, bai. Badakizu, bale. Arri izena jarri hartzen nion. Gerora gainera, aurreko astean hemen izan genuen Martxelo Rubio. Antzeslan bat. Hori da. Eta lehenago ere, dantza ikuskizun bat ere izan zen. Bai, atikena esan zuen. Ez dakit, baina nik ere ikusi dut izen hori, desando Jesus, Eta ideia, izenaren pixka bate ideia Jorge Gilek eman zidan. Berak esan zidan, zergatik ez duzu izendatzen fritu batekin, badaude beste telesail batzuk eta ez dakit nola diren, baina bananas, eta fruituaren bueltan, badira hainbat telesail fikziozko eta bar, eta gero bazen, simbologia bat du, ez? Nahiko evidentea, ez da esplikatu beharrekoa. Zertaz ari garen, ez? Eta bestela, lehen kapitulua, lehen atali ikusenenak, segitu nolortuko du azalpena. Zer da hori, trailerran entzun du, nahasetan du? Pikua, zer da hori? Hori, ja, keinu egiten du. Keinu egiten du. Bai. Enkartea. Bai, hor, bai. Justo ezparekin.
Bai, no, esan... Parekin komentatzen genuen, iztenaren, oso ondo zegoela aukeratua, ez? Azkeneako freskotasun bat, eta ematen diona, eta bera komentatu ziten, izena nola aldatu zenion, eta hoi dena, eta hoi da, ematen dio beste puntu bat, seriarekin gertuago dagoena, aurreko izena baino. Bai, eta gero adibidez, lehen aipatu dituzue serie mordo bat, eta niri bereziki gustatzen zait, Desire Akaban, ez dakit ezagutzen duzue filminen dago, ez duzu ezagutzen zuk, Ainoa? Ez da. Ez da, zuzendari bat, ez dakit den erdi jatorriz iraniarra, baina, egiten ditu nahiko tematika gaur egungo, ez dakit LGTBIQ, tematikako seriak izaten dira, eta Londresen kokatu zuen The Bisexual deitzen den berazkena, eta hor egiten duena, seriaren hitzak, The Bisexual, izenburua jartzen du, product placement bezala, seriaren kapitulu bakoitzean, bertan, izkutatuta eta grazia handia egiten zidan horrek. Hori kutre egiten badezu da autobombo, baina ondo egiten badezu, moderno. Bai, pikuakekin ez dugu egin, exactamente hori, baina... Pikurik ere ez da gertzen, ez? Ez? Pikurik benetazko pikurik ez dago. Ez. Oraingoz. Momentuz. Hori da, dena ez dugu kontatuko, ez? Egongo da, jendea zuen entzuleak eta behar nola esaten zuen Javik? Egia bai, baina dana ez. Hori da, egia kontatu dara, dena ez. Dena ez. Hauze, da, sukaldariaren gomendioa. Javi Rivero amako sukaldariaren. Gertu dezu, ez? Hortxe. Bai. Bueno, modernidaderik abiatu gara, eta esan dugu ez, akaso website honek baduela, hortik zerbait, freskotik, berritik, eta akaso azken aste honetan Euskal Telebistan dagoela, Euskal Telebistan ikustea espero ez den edukitik ere badauka zerbait, akaso? Baliteke, esan, bai, azkenean, azken pausua izan da, ETB-rekin akordioa lortu genuen, emititu zedin, webgunean, eta telebistan ere baliteke egunen batean jartzea. Baina esan dezagun produkzioan eta ez duela eskurik izan ETB, azken finean bada, tabakalerako diru laguntza batekin nik ekoiztu duen produktu bat. Bai. Hortik akaso ez azuzuk esan nik esango dut, lasai, Euskal Telebistan ikustea espero ezten edukitik babadu pixkate pikuakek, eta Gorka Gartiak entzuten badugu ez da serretuko, hori horrela da Gorka, eta maitasun oso esaten dizugu. Iritsi da, nik uste dut oihartzun handia egin diola EITBek baita ere, gaztean ere ibili dira atzera eta aurrera pikuakekin, eta jende askok ikusi duela iruditzen zaigu guri, eta oso jende gazteak, eta gero idazten digute sare sozialetatik, eta azkena asteburu honetan, begira, ze gauza polita, Argentinatik idatzi dute. Claro, ezin ikusi dabiltza, ze berez Estatu Espainiarrean bakarrik ikus daiteke momentuz, orduan Argentinatik idatzi dute, esanez ikusi nahi dutela, eta ezinean dabiltzela, bai. Baina, bai, ari da iristen, batetik bestetik, guka asko espameatu dugu jendea baita ere. Bai. Donostiako tabakaleraria agertzen da, han sortu zen, akaso ere hor badago ez, Euskal modernitatearen gotorlekutxo bat, Donostiako tabakaleran, bilgune kultureta moderniki hori badago, ez? Fitzifraiz eta modernikiak, hori da nire beste hitz favoritoetako bat, fitzifraizkeriak. En fin, bai, badago, jende hori, Inez tabako deizagertzen da baita ere, liburu den. Eta, bai... Gutxira tokizadatuko dena. Hori da. Eta, bai, pixka bat giro hori, eta gero ez hori bakarrik, adibidez emakumeen etxean ere grabatu genuen, da niretzako oso importante izan zen, ze, nik ere feminismotik asko edan dut, eta elikatzen naiz, eta asko konpartitzen dut hor, esate baterako. Eta leku horiek iruditzen zaizkigu betidanek existitu direla, eta ez da egia, ez? Azkeneko urteotako... Ez dakit nola esan, hamarkadetako borrokaren ondorio dira, eta konkistatu ditugun lekua dira, baina, ez balin baditugu erabiltzen, eta ez balin baditugu sustatzen, gauetik egunera etorri bezala joan egingo dira, ez? Eta hori importantea da. Akaso horregatik horrelako esaldiak? Porno, heteronormatibo, binario, falocentrikoa, ez duzu nik hasi. Ez da kontzeptu gisa ez ustean harrapatzen gaituen zerbait, baina euskarazko ikusentzunezko batean horrelako hausnarketa bat edo entzutea, akaso bai da, haustai samarra edo badauka zerbait, hori ez, nik EITB-ko aterkian ikusita, ostras, hau ez da hain erresa. Esan beharra dago, nik kazetaritza ikasi nuela Katalin Minerrekin. Katalin Miner alboan nuela. Orduan, zehoze ere, kazetaritza aparte edo, bai, batez ere beste gauzatzuk ikasi nituen garai hartan, eta
behintzat nik uste dut, bai eman zidala lehenbiziko, ez dakit, begiratu bat edo irekiera beste begi batzuekin hasi nintzen gauza asko ikusten. Eta gero antropologian hori sakondu nuen, eta gero gaur egungo gizartean, ez, nik uste dute oso inguruan dugun gauza bat dela. Osea, ni bezala emakumen etxetara jende mordo bajuten da ikastaroak tailerrak egitera, publikazio pila bat daude, ez? Gaur bertan ari dira, ez dakit, San Jeronimo kalean liburu bat aurkezten gai hauen inguruan, ez dakit, nik somatzen dut mugimendu ondia, eta ari garela denok janzten, desikasten gauza asko, ez? Ikasketa prozesu handi bat egin dugula azken markadetan, ez dakit, zuek ze iritzi duzuen? Zuek ez dituzue... Mandio vuelta, karrizketari. Ja, ez bai, baina, bai... Hau da, gazetaria duguna, ez? Ni ados nago, iruditzen zait, noski, ikasi dugula, pilo bat, eta oso urte gutxitan asko. Gainera, komentario hori nik ere hartzen dut, hori jakintzat eman behar duen, ezagin nola esan, seinaletxo bat edo toketxo bat. Hori da. Hori dagoeneko jakin da, edo... Eta bere bisukideak hola geratu dira pixkat, como, porno heteronormatibo, binario, falocentriko, zerbait, eta liberian zerbait, hain naturala, ez? Horrela xigarritzen da, etxetan. Pixu batean, nigo gogoan daukat, gu zein eska ginen Bilbon garai batean pixu batean, eta, bueno, esan nahi zut azkenean, sinkronizatuta bizi ginen, ez? Gauza askotarako, orduan, dena esplikatu beharra ez dago, baina, bai, badaude gozatzuk igual nire pixukide garaitakoak eta direnak, bai. Ainhoa, badaude serie referentzia pila, batzuk, hiru ataletan batzuk badaude. Zuk uste duzu zuzendaria, Magi Castro, zu bezain frikia dala eta serie zalea dala? Pixkat bai, ez? Gertu da bai. Zein dia, ze serietatik uste duzu hartu dezula referentzia ondina, bueno, edo seriak, edo pelikulak, edo gehien hartu nahi izan dituzunak? Giroari dagokionez, eta ez da hola, baina giroari dagokionez da Lulu, arte telebistakateko Lulu deitzen da webserie bat badago. Eta hor baita ere da konbibentzia giroan, gertatzen dena da personajeak igual pixkat diferentea direla, baina pixkat hori da reflejatu nahi nuena. Eta gero bideo honetan gauza pila bat ikusi ditut, baina lotxa ematen dit, esateak must, hoietako batzuk ez ditu dela ikusi. Osa, nik adibez gels... Galetuan, gelsetik badu edo ez du? Begira, kontua da, kamera eta argazki zuzendaria izan den Jon Enobok esaten zuen bazuela, aktoretako batzuk ikusi dutenek da esaten zuten bazuela, baina kontua da, nik ikusi ditu dela kapitolo batzu, baina ez dela ikusi. Hartu diot egia esan, nik puntu bat hartu diot, eta gustora hartu diot. Nahiak ez dira horren insoportableak girlsen bezala, nahi iritu zait. Asko ze erreixagoa diala, sentitzeko refaljatuak eta horakoak beste Nueva Yorkeko pija hoiek baino. Bai, gero adibidez, niri deseria akabanenak asko gusten zaizkit, hori oso garbi daukat. Orain berriz, Valeria dabil, uste dut, Valeria, ondo dio dan, Valeria edo Valentina, edo ezagin nola den Netflixen, da esaten Valeria, bai. Baina niri adibidez, ez zait bat ere gustatu. Orduan, bueno, baina, eta gero ez dakit, eske azkenean, pixu bateko konbibentzia, guk denok Friendsen ikusi dugu. Hori horrela da, ez? Hori bai, denak ikusi dugu. Ez? Bai, Friends da horrela ez dakit, ja nola esaten da, dezimononikoa ez dut esango, baino, bai, mugarrietako bat, edo ja, kasi akademikoa den, ez? Serietako bat. Euskalkiekin ere jokatu duzu, entzun hau? Ez dugu entzungo. Audio hau ez da behar bezala atera. Bada momentu bat, Ainhoa... Ez eskatu bizkaieraz. Ez da egit zekartatu den, baina bada momentu bat, Etxebarriak esaten duela, sexu gorea behar dut, akaso, ez dakit, gidoi bat niretzat ingelesez edo euskera batuan, olako zerbait. Batueraz edo, bai, esaten du, bai. Gure harremana mazapana baino ziku. Momentu hori iruditu zait, ikaragarri ona, eta nola jokatu duzuen, edo jolastu duzuen, euskalkiaren eta monotoniaren eta usturarekin, eta hortik ere kritikak, euskal zaleen artean, euskalkien gaia edo batuaren gaia ateratzen denean, banatzen gara, beti ere, eta hortik ere kritikak izango zen dituen, ziur, edo... Etzaigu iritsi, baina ez dakit dena da, igual personoiek behar bada izango da ez dutelako ikusi, ez dakit. Nik sensazio daukadana da oso gazte jendeak eta batez ere emakumezkoek ikusi dutela gehiago gizonezko baino oso gazte jendea mugitu dela. Eta hizkuntzari buruz ez digute horrela kritikarik egin. Nik argi neukan ez nuela nahi
ez batua eta ez da Donostiako jendea ere, batez ere, hori ere nahiko garbi neukan, orduan Amaia Tolosarra da, Miren Nogales testoarra eta Ainoa Bilbotarra. Eta nik esan nien zen gidoia hartzezatela eta eman ziezaiotela airea. Eta egintzezatela bere, osea, eta ez bakarrik, hori, espresioetan, euskalkian noski, baina gero badira beste giro batzuk eta bereienak direnak. Eskerrek asko gerturatzen du, ez? Nik nahi garbi ikusten nun, bai. Eta gero... Errealagoa egiten zait. 3. kapituluan, zezuko orain referentzia egiten zenion 3. kapituluari. Eta hori da, urtzurkizuk esan diguna ere, 3. kapitulua mundiala dela. Bai, bueno, horre egia esan, ekilibrio batera iritsi ginen, badira personaje batzuk, zeinak beraiek asmatu zituzten, adibidez, Mirari Martiarenak. Berak asmatu zuen personajea. Nik eman izkien pauta batzuk kastinetan eta bar, eta esan niena, ia ze ateratzen duzuen, da Mirarik berak atera zuen. Eta beste batzuk enkanbio, pixka bat nik nahi nuen personaje konkretu bat, adibidez, euskal traperarena, bueno, esan nion nintzari, egintzazu hau favorez, sartu zaitez traparen munduan, eta irudikatu zazu, hori, dancehall queen edo, bai. Amaiteko Maili ikusi ditugu, 3 atal, galdetu dizugu, ikustarazi diguzu, badagoela hortik aratago, baina zer dago, ideia hor dago, abia puntu bat, testuinguru bat, eta 3 pertsonai eta kokaleku bat, baina badu gehiago pikuakek eta zertan ari zara, horren guruan, konta baita. Ez dakit, nik ikusten diet personajei, azkenen elkarbizitza horretatik atera daitezke 1000 kontu, eta, bueno, eta ez dugu dena esango, baina fikzioa ere geratzen da puntu jakin batean, eta izan dezake oso erraz garapentxo bat. Kontua da, bueno, gero talde bat behar dela beste babes bat, eta hau atera da beka batetik, baina, bueno, eman nahi bazaio bultzada, behar da beste apustu bat, ez? Diru pixkan mai gainean jarriko balu norbaitek gustora. Zenukete beste 10 ataltxo... Igual jende gehiagorekin baita, ez? Momentu askotan, dirua ez eukitzeak hori dakar, ez daukazula ere jendea kontratatzeko dirurik. Lantaldea txikia, tartean Olatz Salvador berari izan da, ez da? Bai, Olatzek ere moldaketak eta egin zituen, eta komposizioren bat jogaren egin zuen berak. Bai, bueno, eta gero musikariek utzi dizkigute gainontzeko kanta guztiak, Mila esker eurei, musikariak beti horatzean babestean. Maili Castro, benetan konta dezakegun hemendik gutxiran, norbaitek hola japlaz diru jarri dura mai gainean, eta euskal... 5., 6. 10 gutxin. Gogoarekin gehatu beha. Oidazue, ez? Igual. Gustorazko. Bai. Zer gau, errex. Podcast bat egiten ari diran batzuk hor, ez? Gu prest. Bai. Sinatuta. Grabatuta gatzen da, honek kontratu bezala balio du. Maili Castro, zorterik onena eta mila esker gaur gurera etortzeagatik. Olatz Salvadorren kantu honekin goaz aurrera, eta Laister gurekin izango du beste euskal musikari buska. Hori ikus dezakezu streaming izari zaretenok behintzat, hor daukago lehizkutatuta. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, ta ni zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko eta zure zapore hauan, korapiatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu, korapiatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Joseba Irazoki, 1974, bera. Benetan ez dudala jakin nondik hasi. Hainbeste gauza egin dituen musikaria da Joseba. Ez dugu aurkezpena kurrikulumari begira egingo, naiz eta lagungarri izango den. Lan esperientzien tartera egingo dugu salto zuzenean. Euskal Herrian Joseba Irazoki ezagutzen ez duen norbait baldin badago, adi. Ze norekin lan egin duen zerrendatuko dut eta seguru arnasik gabe geratuko naizela. Duncan Du, Nacho Vegas, Aton Rumba, Mikel Erentxun, Rafa Rueda, Anje Dualde, Maixe Teixiar, Petxi, Gozategi, Bidertzean, Leon Benavente, eta baten bat utzi baldin badet, gero esaiguzu Joseba. Irakasle lanetan ere ibili da, baina bere bakarkako lana da gaur erdigunean jarriko duguna, edo saiatuko gara bintzat. 2004tik lana kaleratu ditu autoekoizpenean, baita zigilupean ere. Bere lehen lana tokian tokiko izeneko lan autoekoitzia izan zen eta argitaratu duen azkena, ez nostalgia, pieza instrumentalen bilduma izenekoa berriz, bideuts zigilupean. Bakarka zein taldean ikusi dugu Irazoki estenatoki gainean. Borrokan, We Are Standard edota Willis Drummond taldeetako musikariekin kaleratu ditu jada lan batzuk, eta zuzeneko interesgarria eskaintzen du formatu horretan. Ezberdina eta musika estena ikusita freskoa. Diskotik diskora kameleoi baten gisa aldatu egiten den musikaria da Irazoki. Egokitu egiten da bilatzen den horretara, edo hori lortu arte behintzat. Beratarrak sortzen dituen soinu atmosfera eta mapek errealitate ezberdinetara eraman zaitzakete. Lasaitasunetik motivaziora, kaosera, esango nuke ez duela inor axolagabe uzten. Gaur bakarka izango dugu gurean, hemen dagoeneko. Ezagut ezagun beraz. Arratsaldeon Joseba, ongi etorri gurera, bigarren kafera. Gerturatu mikrora. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon Joseba. Bai. Bueno, zemu zaude. Bueno, ongi, ja Gipuzkoara etortzen, ez naiz sobera etorri, ensaio batera beste egunin, Zarautzera, gaiara, eta gaur uste dut bigarren aldia Gipuzkoara etortzen naizela, orduan ongi. Bai. Galdetu gara izu, eta berre gogotsu hasi dezun normaltasun berria edo txabolaren sindromea sufritu duten horitakoa zean? Pixka bat bai, uste dut egoteko naizela konfinamenduan gero eskalada baino, situatu horrela, nola joten naiz, egoten naiz, tabernan igual, ezaki zer, igual, bai, hobeto gainera musikariak oituago daude konfinamendura, edo bueno, ez zait gogorra konfinamendua, bai. Leku berdinean. Bai. Bueno, akustikoekin, abestiekin hasi horretik, ze prestatu duzu gaurko? Bueno, ez dut gehiagin prestatu. Baina moldatuko zara. Ez dela egin guztia esan behar. Bueno, akustikoan ez dut apenas jotzen, etxean pixka bat jostatzen aritzen naiz, baina konfinamenduan gutxi jo dut akustikoa. Eta akustikoakin aritzen naizenean, aritzen naiz afinazio irekiekin eta horla pixka bat rollo amerikana, John Fage eta horlako gitarristak jotzen. Eta joko dut bere bertsio bat, John Fageri bertsio bat, Sunflower River Blues. Gero ahotik ahora, lagunekin egiten nuen kantu bat, eta gero disko batean egin nuen bertsio bat, Esoterika of Abyssinia, dela Richard Bishop, amerikar gitarrista baten kantua. Bueno, aukeraketak, ez dakit, ez du inorre indiferente utziko.
Oso nahi dut, ez Bueno. duzu prestatu, baina txukun Ja, gelditu zaizu. Egiarran aspaldi jotzen ditut kanta hauek, aldatu beharko dut, ezakit pentsatu dut, ezakit irrati honetan edo baino igual, eta uste dut, igual bai, naiz donostiko naizen, uste dut pare bat igual egin itula igual, osea que repertoria aldatu beharko dut urrikorako, artxiboa begitu beharko. Zein izango da, oain joko dezun lehenengoa? Ba, igual hori John Fajirena, eta hor lotzen dut Women of the World, dela Jim O'Rourken kantua. Hartu zure aurrera. tokia, eta izango da beraz izena. Hau Asensioren Sunflower River Blues and Women of the World. Sunflower River Blues, Blues, Woman of the World, bi direlako. Bi dira baten. Bi baten, bat bi irulau. Probak egiten, Joseba Irazoki prestal dago. Seinalia sartzen dira. Anoa. Ez unean. Koema kumije Alça saçız bebe ingos Doası nada kan Women of the world take over Cause if you don't the world will come to an end And it won't take long Bunu koyma kumiye Alça saçız bebe bingo Bunu sonuna bakar Women of the world take over Cause if you don't the world will come to an end And it won't take long
Koema gumia alça sakias tebe ingo asana dati women of the world take over, 'cause if you don't, the world will come to an end, and it won't take long. Woo! Bueno. Ipa. Zoragarri, Joseba Irazoki. Eta badator berriro gurera segituan. Maira, hor pasotxo egin arazten diegu, ohikoa daia gure akustikoetan. Nik igual, alfombra gorri bat jarri barko Ba, dugu, ez? jo, Horrelako- ezagik gorria, baino beste kolore batekoa, akaso, edo gorria ondo. Arroxa igual. Igual, granate xamarra, gure olkien koloreko ala pixkat. Joseba, zuk ze kolorekoa jarriko zenuke? Arroxa ongi fresita. Arroxa, anda. San Juan darra, bere. Aipatu du lehen, Joseba, aipatu duzu, afinazio irekiekin, ari zarela akustikarekin normalan lanean, horrek ematen du sortzerakoan, ni bintzat ez inoiz probatu, akaso etxarrizu gehiago, baina instrumentu berri batekin ari eta ez da sortze prozesua beste modu batera planteatzen du, gehiago intuiziotik edo... Bai, bueno, horrek ematen dizuna batez ere da tonalidade batean zaudela. Ez orduan tonalidade batetik hasten zera, ja horren gainean melodiak eta egiten aldituzula, ez? Orduan, afinazio estandarrekin, desberdin egiten alduzu bai harmonia eta melodia, baina afinazio irekiekin, modu batean, agian, erresagoa da, igual melodiak egitea, akorde baten gainean, edo, batez ere hori. Saio hontan egontzan Eneko Etxebestek, ez daki gitarra jotzen. Tatuatzailea. Tiponek, egun baten gitarra bat eskuratu zuen, eta etzekin jotzen. Eta etzun bere burua jarri hor gitarra nola jotzen den ikasten. Zein zun? Tipoa azkarra da. Jarri zuen mi maior baten, afinatuta, eta orduan behar jotzen zuen behaz batekin. Etzekin ze aizan iten, etzekin afinazio irekia zara, behar esan zuen, hola, afinatu zuen, pues hola. Eta gero, behaz batekin, ulertzen duzu garrate. Ez, barkatu. Behatz bat mugituta egiten aldituzula akorde guztiak iaia. Hori da. Ez dituzu jarri behar gainontzeko behatzak, bakarrik behatza mugituta gitarratik gora eta bera. Alare, gitarra ikasten duen edonorentzat, lehenengo zejilla akordeak fa maiorra iristen den egun hori, izaten da hor eskoio bat, hor arazo bat, eta Eneko Etxebestek hartu eta zejilla fla, mitik barrena egintzun. Alderantziz. Bueno, Joseba, zu oso disiplinatu mentzea laneako, batez ere besteentzat ari bazea, ez? Eta nik, galdetu nahi dizugu, zer da gehien eskatzen dizutena? Interpretatzea sortuta dagoen zerbait, edo konponketak edo arregloak egitea sortuta dagoen zeo zeren gainean? Normalean arregloak egitea. Gainera hori da, uste dut, zatirik politena edo gehien gustatzen zaidana musika sortzerakoan edo besteendako musika egiten dutenean edo eskatzen didatenean. Eta bai, gertatu izan zait, repertorioak ikastea zerotik, zerotik erran nahi dut, beraiek diskoa pasatu didatela dena bukatu edo, baina bestela bai, adibidez Nacho Vegasekin eritzen garenean, gelditzen gara normalean, berarekin lokalean ez izkigu bidaltzen kantuak,
eta berak jotzen du akustikarekin kantua, eta hor bakoitzak ateratzen du bere arregloa, eta beste gauzekin, beste musikariekin ere bai, petirekin horrela aritzen naiz, eta ohitura hori da, eta nik lagunekin aritzen naiz zelikan ere bai, bueno, orain konfinamenduan maketatu dut, aspaldi ez nura maketa bat egiten, eta arregloak egin ditut, baina bertzela uzten diet nahiko aske, beraiek ere beraien aportazioa du. Galdera, hemen guri redakzioan kostatu zaigu planteatzea. Argi genekan zesan nahi genuen, baina ez genuen forma bilatzen. Buelta pila mandizkion. Ulerterraza egin. Eta ea zuk ulertzen dezun. A ver. Claro. Hori da helburua. Zuretzat, improvisazioa, kanta bat sortzeko zer da? Herramienta soia edo baliabide bat gehiago? Ez, hau ez dago ondo planteatuta. Ara? Bi gauzak. Ja, enbeste buelta eta hain irakurrietenean gaizki. Berriz planteatuko dizu. Improvisaziotik sortzean datza zure sorkuntzak edo improvisazioa da baliabide bat gehiago? Uste lehenengoa, nik uste improvisaziotik hasten dela dena. Nire kasuan eta arrango nuke gehienentzako ere bai. Bueno, badago ja igual pensatzen alditula... Beraz, improvisazioa kantuak sortzeko metodo bezala edo, ez? Improvisaziotik kantuak. Nik horrela egiten dut. Osa, jostatzen, instrumentuakin, gehienetan gitarrarekin, erran edut igual, pasiatzen edo pentsatzen ditu harmoniak eta nik igual hitzak edo, bai, pasiatzen zaudela, bai, baina musika beti instrumentuarekin sortzen dut. Eta bai, improvisaziotik, instrumentuarekin jostatzen. Eta gero kontzertuetan eta alako saioetan improvisazioak zetoki dauka. Badauka, bai, kantu batzutan bestetan baino gehiago, baina gustatzen zait azkenean horrek ematen dio kontzertu bakoitzari xarma eta bai. Beti ere kontzertu guztiak desberdinak dira, naiz da berdin jo, baina bai, baldin badago tartetxo bat improvisatzeko edo nik uste ona dela, freskotasuna ematen diola. Improvisazioa zari gara, entzulea kokatu behar du ondo, improvisatzeko, lehenengo lan asko egiten da, musika asko ikasten da, improvisazioaren ardaz batzuk hartzen dira, eta gero asko jota arau horiek hautsi ere bai. Baina lehenengo badago lan bat, zu Joseba, jazz musikan ere lan edesente egin zenuen garai batean, ez da gitu oraindik. Ez hainbeste, pixkat ikasi nuen, ez hainbeste. Lehen Mairekin komentatu egunan desikastearen buruan nekan, zure kasuan, bai, asko jotzen dezula improvisaziora, baina zuk esan dezuna, ez? Jakintza bat aurretik, oinarri bat izan da. Oinarri potente bat eukita, ez? Bueno, ja. Bai, Daitut urte batzuk honetan, eta bai, pixka bat oinarri bat egin dutela, pentsatzen dut. Eta bai, desikastarena, bai. Hori Josebari izatea kaso behar esan, bai, evidentea da, baina, bueno, entzuleak okatzearen, improvisazioa ez tezan inork ulertu, tira, banoa aruntz, ez da? Ez, improvisazioa dago beti, zentzu baten barruan, eta gero hortik askatasunetik egiten. Noski. Eta improvisazio hori etxean landuta modu batean ere, bai, ze bide desberdinak igual etxetik eramaten dituzu pentsatuak, ez kanta baterako edo besterako, eta egunean bertan bide bat hartzen duzu edo bestea, baina etxean bere improvisatzen dut bere kantuen gainean. Zein izango da joko dezun bigarrena? Esoterika Famisinia, adibidez. Eta ez dakit, ze abestien buruz zerbait daiteke. Bueno, gustoko gitarrista baten kantua da. Berarekin egin nuen kontzertu bat Castellonen, eta pixkat ezagutzen nuen, baina bere fantsa egin nintzen. Eta, bueno, ez dakit gehiagik kantua, Abisinia omentzen Etiopiako imperioa edo horrako zerbait, behitu nuen bereguna. Eta gutxi gehiago, tipo bat da Richard Bishok ere erabiltzen ditula improvisazio irekiak nahiko, experimentatzen du haunitz instrumentuakin, zeukan talde bat Sun City Girls deitzen zena, eta originalki taldearekin egiten zuen, baina gero bertsio akustiko bat egin zuen berak, eta nik hor kasi noen kantu hau, baina badago bertsio bat ere bai bere taldearekin, eta bueno, musikari interesgarria. Aurrera. Alfombra arroxetik. Esoterika of Abisinia da bidean, edo? Hori oso banda izeneko epeko abesti. 2012an kaleratutako lanean entzun dezake nahi duenak. Oso ondori izate silabaka. Bai, batak bestea. Elikatzen.
Wow! Fuerte jotzen du, Joseba Irazotik. Ez dio, beldurrerekin ematen gitarrari, ez gainera ikusi dugu, iritsi orduko, bi mikroak bideratu dituela gitarra, eta hau, atera dadila, atera behar bezala mesedez, eta hortxe atera dugu akustikaren, giro perkusibo hori, eta... Bai, ez, erra. Zakizu bera afinatu, zegoelenago pesatu eta afinatu behar dut, eta hori erranduzuna iritsi naiz, eta ez dut pentsatu ere. Los nervios del directo. Ondo. Gertatzen dira. Bueno, itxialdian, streaming bidezko kontzertuak eman dituzu, beran, berri aretoan, nola konpondu zea formato, ez dakit, berria dan, Bai, berria, azken formato ondan. Berria, fijo, bai, gainera normalean ez dut ohitura horrelako horik egiteko tarteka jartzen dut bideoren bat edo. Baina, bueno, nahiko sencillo egin dut, eta errex, eta lagun batek kamarakin, eta bat inkluso nik bakarrik egin nuen. Baina, bueno, ongi, estudioan egin nuena, saiatu nintzen soinua pixko txukun eukitzen, eta erabili nituen pare bat mikroiru. Eta sensazioak, eukin nituen nahiko sensazio honak, ez, hombre, eza berdina, baina bai, azkenean kantuan sartzen bazara, aurrera, eta lortu nun hori. Eta gainera kantutik kantura zerbait erran behartzela da, pentsatu nuen, eta bueno, azkenean, bai, ezakite, eukin nun sensazio hori. Eta bi inditut, ez, hori sinuose eta berako pilulentzako, edo, berako udalantzako. Eta bueno, ongi, sensazio desberdina, baina honestare supera raro, egia raro. Kontzertu edo formatu hauekiko zenun zure iritzia, aldatu da hauen ondoren, edo... Bueno, defendatzen ditut postura guztia, baina azkenean dena streaming doainik ez dakitzen, nik ez dut gogorik doainik egiteko lapila kontzertu, azkenin gainera konfinamendu hasita hartu nitxun erdi oporrak bezala, eta ez nuen bat ere gogorik. Ze opor gozoak izan ziren hasierako horiek. Gero ja, dena pikutara joan zitzegun. Mutele egidena. Bai. Orduan, hori. Baina gero, ekimen horiek laguntzeko eta ordainduak edo bederen jendeak WhatsApp bitartez edo bizun bitartez ordaintzeko aukera aukita eta nik ez dut erran dit, berriantzako ez dut erran nahi hori, baina egon dela pixka bat despase hori doainikeko kultura hori eskaintzen orduan, ez? Bueno, beratarrazea eta berako bizilagun komprometitua. Jakin dugu haitu zehala, zenbait ikastetxetan, zure lana eta ibilbidea ezagutarazten, baita helduei bideratutako hitzaldiak ematen ere. Garrantzitsua iruditzen zaizu musikarekiko lotura hori egotea, entzule kritikoak eztea edo sortzea? Bai, bueno, ikastetxetan egin duguna izan duda Nafar gobernuak antolatutako horla programa bat hezkuntza departamentuarekin, eta oso interesgarria izan da. Egon gara Euskal Herri guztiko 30-40 musikari, bito guztikoak, eta orokorrean denen esperientzia oso ona izan du da, eta hori gure esperientzia kontatzen genuen, gero badok
.inforen bitartez hor bazegoen atal bat historia, Euskal Herriko musikari buruzko historioa, eta nik uste hori bai beharrezkoa dela eta zela, ez? Noizbait gure artean ere komentatu izan dugu, ez? Hor egungo nerabeak eta batzuk ez dakiten orden Mikel Laboa, Ruper Ordorika, Do Benito, batzuk ez dakite. Eta hori pena da, eta nik uste kurso hauekin edo hitzaldi hauekin bederen batzuk bazekiten, baina batzeuden batzuk ez zekitela, eta nik uste abaresgarria eta zakit irizpide kritiko bat sortzeko, baina bederen zer den gure kultura ezagutzeko ongi dago, ez? Kuriosa da, gaur egun informazioa horren eskura dakagun garaian, eondala haustura bat informazioaren belaunalditik belaunaldira pasatzea orduan. Inoiz baino informazio gehiago ere badago. Saturazioa. Baina eskoletan ez egotea, hezkuntzan sartzea horrelako gauza, sartu dituztela, baina betiko, ez zaiola igual guztizko garrantzia ematen horrelako. Eta zu entzule kritikoa izan da, ze entzuten duzu? Nik entzuten dut, saiatzen naiz, beti garran izan dut, denetarik entzuten dutela. Joantxo bertan nahi dezu, honea bidean. Honea bidean, ez dut irratia entzun dut, Joseinan programa, nire arribari aldatu behar izan diot kotxa, furgona utzi behar izan diot, behar zituelako gauzak eraman. Orduan ez zeukan USB-rik, eta ez da musika zalea da, inkluso musika irakaslea da nire, baina ez da rock zalea, nire mundu berdinekoa. Eta... Joseinaren programan ere entzungo zenuen musika asko eta desberdinaz, eta du, joera hori musika... Hasieran komertziala eta gero Sabatxeren kantariaren kantu bat, zakit izena, baina guai zegoen kantuak, zegoen gaizki. Eta gero zentzute dute denetarik pixka bat, post-punk pixka bat, orain oso bodan dagoela, hari nahi zentzuten, The Handle, talde berri bat, lehenengo diskateri dute, inglesak beraiek, eta gitarra gabea egiten dute, baina hori igual ez da Idols eta talde hauek bezalako rolloa egiten dutela. Orduan, iruditu zait, bederen zerbait ezberdina egin dutela, hori post-punketik eta horren barruan. Eta gero, ez dakit, Bill Feiren diskoa entzun du, dela musikari 30 urteko musikari bat, gustatu zait pila bat disko hori. Ez dakit, denetarik Horse Lords, badago talde bat instrumental ere gustatzen zaitela pila bat. Piskat denetarik, estilo oso desberdinak. Azkeneko kantua entzungo dugu. Hori baino lehen, Joseba, esan behar dugu, bigarren kafeako saio akustiko honen ondoren baduzula hainbat zita, besteak beste igande honetan, Victoria Eugenian, Donostiako Victoria Eugenian, lutopetekin, arituko zara. Bai, estrenatuko naiz pedal steel instrumentuarekin. Hori da, ez? Konfinamenduan ez dutela jo gehiago egon naiz matatzen eta gauza da hori, Oier Arantzabalek deitu nindula, elkarrizketa bat egiteko bere programa berrian, izpilu beltza uste dut, eta gero aipatu zen naizu, eta behin solastu ginen, inoen kolaborazio bat, eta ari nintzela pedal estil gitarra pixkate ikasten, eta konfinamenduan berez ez dut haunitze egin, baino errantzidan, eta baditut azkeneko 2 astea horreri kaina ematen, ez dut gitarra hartu, 2 astetan, bakarrik hori pedal estil gitarra, eta horrekin estrenatuko naiz. Eta gehigarri izango zara, oiko formazioan, Joserra, Rafa, Ander, Joserra gainera ja zuzenekotatik pixkate aldenduta dago, esan zuen, berak oso gauza hola konkretuak egitekoak kaso bai, baina egia. Aurreko kolaborazioan bederen ez zegoen ez dara, eta honetan nik ez nekin, baina azkenean ezin duen saio bat, eta ez da etorriko ez. Eta gero, Donostiako jazaldian, antzoki berean, Victoria Eugenian, uztailaren 26an. Hori da, eta aurreko egunean, Arantzako aterpean, egin dut ere bai horrelako ekitaldi sorta bat, eta horregun naiz. Beraz, ari dira gauzak sortzen. Bai. Eta pozik. Ongi, ilunetik grisera. Entzun dezagon orduan orain, 3. abestia. Hori da, Sunflower River Blues, gehi, ez? Hori da, zorrena? Ahotik ahora. Hori lehena izan da. Mena bildi gidoia borratu eta aurrera eta atzera. Joseba Irazuk eta lagunak, lehenengo diskortan, zuk zuzendu, Joseba? Zuk zuzendu hankasartzen badet. Joseba Irazuk eta lagunak lehenengo diskan agertzen den abestia. Eta pres bali mazaude... Aurrera ba. Afinatu behar duren, lehen osan digu, juistu harrapatu dugula, txukun afinatu eta segiton izango dugu. Azken kantuarekin, Joseba Irazoki bigarren kafean.
Nire mingainan irian ilargi zarra ora. Niz naun inor, inire baitan hartzeko. Baina errazan baietz, ta erotuko nau. Baina errazan baietz, ta erotuko nau. Ire mingainan irian ilargi zarra ora. Ez naun inor, inire baitan hartzeko. Baina errazan baietz, ta erotuko nau. Baina errazan baietz, ta erotuko nau. Erorik ezean, zentzudunak ezin bizi. Erorik ezean, zentzudunak ezin bizi. Joseba Irazoki, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Hola, deitzen. Chasing the wild deer and following the dawn.
beste doinu batzuetara. Joan gara saio akustikoaren ondoren arbo part estoniarrak konposatu eta esango nuke Letonia inguruko abeslari zoragarri batzuk abestu zutela My Heart's in the Highland hau. Musikarekin lotutako elkarrizketaren txanda dugu orain arrate. Hori da, musikoterapia zarituko gara, komunikazioa, harremanak, ikasketa prozesua, mugimendua eta beste hainbat helburu terapeutiko errazteko eta behar fisiko, emozional, mental, sozial eta kognitiboak asetzeko musika erabiltzeaz. Alegia, hori dio musikoterapiaren nazioarteko erakundeak. Hori bera lantzen du do, re, ni metodoak testuinguru ludiko alanduz. Aurren zein adineko personen osasun kognitiboa helburu. Eta Dorreni proiektuaren bultzatzailea da, telefonoaren bestaldean dugun Xabier Lizaso, piano jotzailea eta ikerlaria. Xabier, arratsaldeon. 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 Esango dugu oraintxe murgilduta zauden proiektua, Xabier, 3. adinekoengan dago zentratuta. Adintarte horretan musikak gure ganunari ekarri ezazkioken onurak ari zarete ikertzen. Bai, ez zen, ia nahi gabe topatu nahiz egi handionekin. Eta egi handio esaten ez, gure gizarterako musika kultura da. Kultura gisa ulertzen dugu musika. Eta nik ere ala ulertzen duen, eta nire musiko ibilbidean eta musiko profesionala naiz oraindik ere, eta hortik bizi naiz, ia nahi gabe topatzen duen musikakin, trauma handiak dituzten, emozionalki trauma handiak dituzten umeak, edo trauma fisikoak eta arazo kognitiboak dituzten pertsonak etortzen zaizkidan, proiektu batera eta bestera, eta esaten zizkidaten pertsona hauek, psikologoak eskatu eta etortzen zirela proiektu eta ez nuen ulertzen, bat ere garai hartan, esaten zuen duela 20 urteko kontuak dira, zergatik etortzen ziren, hola, musika proiektu batera, nik musika helburu nuen garaia egietan. Eta egia esan begiak irikizizkidaten pertsona hauek, ikusi nuen, egun gutxi ze, zen mirariak bizizan genituen, sekulako aurrerapenak egiten zituzten. Eta nire burua esaten gen, baina, agertzen guk, zer egin den, mirari hau gertatzeko ez da zer egin. Hemen zen gertatzen nahi da. Eta pixkanaka begiak zabaltzen zituzten. Eta Xabier, musika helburu izatetik musika tresna izatera pasatzen, nola lantzen da hori, nola estimulatu kasu honetan ikerketan parte hartzen ari diren 3. adineko pertsonak? Bueno, egia esan, hainbeste esperientzia izan ditut honen inguruan, gaur egun niretzako nahiko erresa dela. Batez ere, olako mirari txiki hauek bizitzen dituenean, azten izan, nire mailan, ikertzen, esperimente txikiak egiten gauzak aldatzen, jakiteko zergatik gertatzen zian gauza hauek edo besteak, eta, bueno, ikusi sekretua dela alderdi ludiko batetik jokatzea, hau da, norbait jartzen badin ez ugoltza baten gainean, eta kantatu behar badu, dantzatu behar badu, antzestu behar badu, oso urduri jartzen da. Ez batez ere, inork ez du ridikulu egin nahi, eta denak behire, eta ez dutasun hortan blokea handiak sortzen dira. Eta askotan ikusiet hori ere. Baina garrantzi hori kentzen badiozu, azken helburu artistiko horrei, bigarren maila bat ematen badiozu, eta lehenengo maila badima da, barra egitea, sozializatzea, ondo pasatzea besti gabe, konfiantza bat irabaztea. Bai, ikaragarri, autoestima igotzen da, eta barruan dugun artista hori ere askotan azaldu egiten da, eta zoragarria da, zen mirari txikiak gertatzen diren txikiak, eta batzutan ez bat ere txikiak. Xabier, musikak dituen onurak dagoeneko ikertu dituzte, zuk aipatu izan dituzu Kanada eta Alemania erreferente gisa, zer egin da herrialde hauetan? Bitu, esate baterako badago Harvarden neurocientifiko bat, Tesla, bat eta gustatzen, egizan gustatzen, zebea musiko eta neurocientifikoa da, eta bearen ibizela, gauza betaz keskatuz egongo da, eta honek duela urte batzuk hartu zituen 50 ume, 6 urtekoak, experimento ondixamar bat egiteko. Denboran urtetan experimento bat egiteko. 50 ume hauek 3 taldetan banatu zituen. Eta jakin nahi zuen musikaren eragina zenbatekoa zen, pertsona hauetan. Beraz, lehenengo taldeak eskolas kanpoko ekintza gisa konservatorio batean joan hartzuen. Eta, astean zehar,
bi ordu terdiko lana gutxienez, era sakonean egin bertzuen, konservatorio baten egiten den eran. Bigarren taldeak, eskolaz kanpoko ekintza gisa, musika eskola batera joan bertzuen, eta hor musika bestera batea, bigarren maila batean egin bertzuen, ez konservatorio batean bezala, ez? Eskat jolasa eta auta bestea. Eta hirugarren taldeak, eskolaz kanpo etzuen ez egin behar. Eta, hilabeteak pasa, eta 2 urte terdiraia, kontuatu zian, garunak neorte zituzten, 6 hilabete edo haustet, eta kontuatu zian 2 urte terdi pasa ondoren, konservatoriora zijoazen umeaiek, garuna, eguneko ia 25 handiago zituzten azema izatietan, kortes cerebral, cerebelo bat abar. Bigarren taldea, musika eskolara zijoana, eguneko 8 edo ustez zala, zenbakia, eta hirugarren taldeak, garuneko neurriak berdin zituela. Eta baita ere kontuatu dira, garuneko zati horiek handitzen dituzun horiek, ez dutela gero balio musika egiteko bakarrik. Hau da. Beste hainbat arlotan ere badituela. Dominios musikaletan, nik izan bezala, gero, beste funtzio batzuetarako erabili ditzazkezula. Onura horiek. Eta zuk, Xabier, hau gurera ekarrita, bada gai bat interesa sortzen duena, batetik edabideetan, komunikabideetan, eta ikerketa arloan ere, ez? Geroz neurozientzian eta geroz eta gehiago ari da gai hau ikertzen, musikaren eta neurozientziaren arteko harreman hau. Bai, ez dakizen baten joko seriotasuna emango joan batzuk, molestaturen ikusten molestatzen dula, egian dionek farmakoak ez dira behar. Ez dira behar, bai. Eta horrek, ekonomiko fizikalerak egin dizkien asko, ez? Beraz, alde hortatik oso terzian, merkeak dira oso onak, naturalak, eta beralde txarra ere badu, askoentzat, ez? Hor industria handi horietan sartuta berentzat. Baina, tira, bai, ez hori errate. Ez, segi, esango nizun, hau guztiazuk osasun publikoan txertatzea aldarrikatzen duzun, gure osasun publikoan. Bai, eta ez ni bakarrik, ez nik orain aurrera bultzatzen duten ikerketa hontan, Osakidetzako osasun mentaleko burua dago, ezkerraldeko burua, duela 4 urte bera jarri zen kontaktu nirekin, interneten ikusi zula dorreni eta bar, eta jakin izula zen nolako esperientziak esan genituen, eta Donostiraino etorri zen, Barakaldotik, eta berak ere esplikatu zian, ze importantea zen musika, psikiatra munduan, psikiatrentzat, batez ere resonantzi magnetikoa sortu zanean, ordura arte ikasitako guztia erori egintzela, dogma guztiak erori eta berriro zutabeak ere ikitela diziola, munduko psikiatra horrenak musikarekin esperimentatzen diziala, eta garai hartan mutazioan beak, egunen baten aukera izango balitz ikertzeko, olako zerbait, olako metodoren bat, beha dispuesto zeola. Beraz, aukera sortu da, eta bilo gaude ikerketa hontan, beak alderdi zientifiko emango du, Jose Manuel López Bragado izena du, bokaziozko mediku potente bada, eta goiti bera sinisten du terapia betan da, hortan gabiltza, serio hartzen den gai hau, eta Osakidetzan indarrakin sartzen den. Hori da. Zuk ere ikusi dugu serio hartzen duzula, eta sinesten duzula, derreni metodoan eta derreni proiektuan. Orain, okerez bagaude, udan hasiko zarete lanean, ze konfinamenduaren eraginez eta bar, hilabeteko kontua izango da, hasieran 6 hilabetekoa izango zena. Bai, hala ere, benetako adituek esaten digute, aztarna kognitibo bat, gaur egun ditugu tresnekin, benetan, nabarmentzeko, egiten diren testetakin, 4 urte edo 5 urteko estimulazioa behar dela benetan. Guk 6 hilabetekoa planteatzen genuen, eta COVID-arekin hilabetean geldituko da. Bai, eta horrek beran, Xabier, presioa ere handituko dizu, ez? Bai, orduan zegin dugu, asten bitan egin behar genituen saioak, orain egingo ditugu, astelenetik ostiralera, askoz intensoagoa. Trinkoagoa. Ealde batetik gehiago, bai, askoz gehiago gustan zait, progresio handi batean jungo geha, musikal bat sortu dugu, estimulatzeko, pixkat gure historian oinarrituta dagoen musikal bat, gaia izango da Euskal Hezkuntzaren 100 urteak, eta leheneko aktoan, pixkat estenak jarriko dugu,
Eusko Ikaskuntzak egin zuen lehenengo biltzarra 1908 urtean oinatian egin zuten biltzarrura, ekarriko dugu estenara, bigarren aktuan Gerra Zibila, eramango dugu estenara, nola Gerra Zibilean dokumentu guztiak Gipuzkoako Diputazioko ganbara batean gorde ziren, eta bertan bera gelditu ziren ekintza guztiak, eta hirugarrengo aktuan berriz gure unibertsitateak, eta duela 1 urte hartutako erabaki guztiek nola errealitate bihurtu dian. Eta egia esan, diru gutxikin kontatze dugu, musikal osoa ere ezin dugu egin, baina, 50 minutu izango dira, eta oso politak ditugu bai. Eta seguru emango duela fruitua, egindako aleginak, bestela ondo pasako duzue, ez? Hori ere badela helburua. Bai, eta izan nire zena sortzen dira proiektua. Piskat, apartatu dugu, diru laguntzatek, diru kopuru bat, dokumental txiki bat, bideo bat egiteko egin duen, dokumento gisa gordetzeko, eta diru laguntzak eskatzeko ondoren, baina dokumental bat egin partite enpresa abotuak. Eta tartean dago BDZ-en 20 urtez lan egindako profesional handi bat, dokumental handiak eta egindakoa, zerbait basekien, ez mundu honetaz, musikoterapia honetaz, eta ikaragarri interesatu zaio, eta abuztuan, ziurazki hori jora dator, hori joko herria ezautzea, parte hartuko duten voluntarioak, eta nahi du dokumental nahiko serio bat egin, gai honen inguruan. Primeran. Zorterik onena opa dizugu, Xavier Lizaso piano jotzailea ikerlaria eta Dorreni proiektuko bultzatzailea. Mila esker gure deiari erantzuteagatik, eta ondo izan. Eskerra zuei arrate. Eskerrik asko, Xavier. Zaindu, agur. Agur bai. Eta guk agur esan barako dugu, azkar gainera. Bihar dona dator emozion inguruan hitz egitea. Atxikimendu eta menpekotasun emozionala. Gero, untzatarrak datozona, naiz kontzertuen inguruan. Untzatarrak. Por cierto, ostiralen izango dela kontzertua, ez igandean aldaketa egonda. Ostiral, arratsaldean beraz, oiko ordutegian. Ondoren Iker Lauroba dator, historiako politikari onenetako bati kantu egingo dio. Nera postua, Gorka Maneiro dela. Eta gero Iker... Eta gero Javi Rivero. Eta gero Javi Rivero sukaldaritzaren inguruan. Bagoaz! Agur! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.